Hiru anai-arrebak. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Mentzien etxe batian, hiru anai-arreba. Eta nonbait etorri zitzaien adina mundua ezautzeko. Eta gurasuak ez zuten diru asko, baino munduan barrena juteko zerbait eman ziren. Bati igitaia, bestiai katua eta bestiai oilarra. Eta nabitu zen hiru gaztiak. Txipitxapa, txipitxapa. Ibilizian, ondo ibilire, eta iritsi zian leku batea, non bertako jendia, garita, arrizko askorakin ebakitzen aiziela. Edo ebaki nahian, anaizian. Nola bate. Igita jasunak, harrituta, galdetu zion aietako bati. Aizue, zuen zertan aizeate garila arrizko askora batekin ebakitzen? Nik bakatortako, erraminta erra, eta zakutik igita jatea zuen. Zeitu nazi zan, igita jartu, eta gari xorta eskutan da, risti-resta, istan batien ebakizun. Herritarraiek ez zuen inoiz ikusi igitaia, eta zeitun eskaini ziren dirutza. Eta gazte honek, ondo pentsatuta esan zuen, tira, salduko izut ba. Eta txak igitaia, eman eta dirutza jasozun. Eta alaxe, aurrea jarraitu zuten hiru anai-arrebak. Ibili eta ibili, ondo ibili zian. Eta herri bate iritsi zianian, han zebilen jendia. Baina korri batea, ezkerresko bi gura bera makurtuta. Zertzan bakontua? Xagu pila bat zion herri hartan. Baina, erotzeko moduan. Eta katu azunak, galdetu zion herritar bati. Aizu, jakin alaike zeharra jotan zabiltzaten. Bara, erantzun zion, xagua gainezka dazkauta hemen lo hartu ezin igabiltza, eta ezin de bukatu honekin. Eta katu azunak, zakutik ateazun, katu haua, eta lurrian utzi bezin pronto, katua ahuntzan, eizea, eta resta honeke, istan batian, zeuden xagu guztik harrapatu zituen, eta katu zituen danak. Herritarraiek, txora indageatu ziren, ez zuten katuaren berrik izan ordu arte. Eta galdetu ziren, salgai aldakazu, piztioi. Eta katuan jabiak esan, bai, zenbatian? Hainbestian. Eta dirutza ederran truke, salduzun katua. Eta berriz, hiru anai-arrebak alkar hartuta, jarraitu zuten aurrea. Ondo ibili zian. Asko. Eta iritsi zian herri batea gaua zanian. Han, harrituta jatu zian ikusi zutenagen. Herriko jende pila bat, sortaldea beiragarri, eskutan makila zutela, eta lurrai domb, ematen zinela. Isilik hurbildu zian ba, haien gana, eta oilarrazunak bati bizkarrian joraz, aizu, jakin aleike zertan aizeaten. Eta herritarrarek esan zion, ara, bildur gea, eguzkiak loa hartuko ote dun, eta esotean etorriko, tabazpareguk lurra esnatzen aigea. Eta oilarrazunak esan zuen, hende, holakoik, hola ez tezu ezertan atxu bihar, aranik zer dakaten. Eta honeke, zakutik, oilarratea zuen. Eta oilarra haure, sortaldea beda jarri, eta egin zuen. Handi gutxia, azaldu zan argitasuna, eta eguzki ederra etorri zan.
Herritarraiek hartu zuten poza. Alako pizti jasautu zutenian, eta hauekin noski galdetu ziren. Aizu gazte, salgai aldakazu hau. Erantzun zion. Bai, zenbatian. Hainbestian, eta dirutzaren truke salduzun oilarra, eta hiru anai-arrebak zakua bakoitzak hartu, diruz beteta, eta txipitapa, etxera itzuli zian, eta geroztik, pospozik bizi izan zian. Eta alabazan edo espazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila zure herriko plazan.